Bueno, hemen ezagunak izango dituzue irudiok, Garbinen Larraldek egindakoa dira. Esan digun inklusioaren kontzeptuaren azalpen bisuala, ezta? Ikusten duzunez, lehenengo fasea da bazterketarena. Gizartea burbuila batean bizi da, baina burbuila horretan bizi garen danak eredu batekoak gara, molde berekoak, molde batekin egindakoak. Molde horretatik kanpo dagoena ikusi ere ez da egiten. Orduan, molde barruko jendearentzako egiten dana eta besterik ez. Bigarren pausu bat izan daiteke segregazioarena. Hau da, bestea edo moldeko aztan ikusi egiten da, beste burbuila bat egiten dugu nahi badozue horrekin, eta bakoitza bere munduan, bakoitza bere burbuilan, igual kutsatzearen bat edo gertatu daiteke dugu badakigu zer, zer dakigu, orduan, bueno, han dagoz, han daude, hemen gagoz, hemen gaude. Horrela da planteamentua. Hirugarren pausu bat izin daiteke integrazioa, hau da, bale, ikusten ditugu, burbuila horretakoekin bat egin nahi dugu, baina mobitu daigun besten burbuila gugana. Hau da, gure ganatu egin daigu zan. Gu geu modukoak izan daitezan. Eta da beste planteamentu bat, ez da? Berba da, orokorrean, igual, fase honetan egon naitekez, ez da? Bueno, laugarrena da, proposatzen dana, eta batez ere, ikasketa diseinu unibertsalak, inkestak aldatu espada emaitza, konposizioarekin jarraituko dugu. Ikasketa diseinu unibertsalak behin eskatzen dagoena da, inklusioaren begira da. Hau da, irakaslea gara, kasu honetan, danontzako. Gure ikastetxeko atetik sartzen den edonor da gure ikasle. Hau izan daiteke hildo egokiena, ezta? Orduan, eredu honetan ez da petatxerik egin behar. Kasu honetan, ez, kasu honetan egin behar duguna da ahalik eta begiraderik zabalen hartu, eta horretara, aurrikusita eta eginda eukiko ditugu hainbat lan. Eta lan handiago eskatuko dau, baina epe luzera rentableago izango da, eta gero, beti irakasle moduan, eta esan digun, ikuspegi humanistatik lan egiten dugun, profesionalak ikusi behar duguna batez ere da, zer behar da, ezta? Gizon eta emakume moduan, zer behar dugun, gure taldeko guztiek zer behar garen. Hemen bakarrik esan, gai guzti honek eta arkitekturaren inspirazioarekin etorri ziren eredu inklusiboak, Ameriketako KAST izeneko erakunde baten inguruan antolatu ziren, eta uste dut hor daukazue eurak markatutako eredua, eta ikusten duzuenez kolorekin jokatuko dugu hemendik aurrera. Hau da berba da, importantena, edo, barneratu beharreko orokorren elementu bat. Kolore berriarekin markatzen dabe konpromisoa. Morearekin errepresentazioa. Eta urdinarekin, azularekin ekintza. Orduan, printzipio nagusia zeintzu dira, ahalik eta eredurik gehien eskaini behar dugula. Kasu honetan irakaskuntzarako 3 arlo hauetan. Konpromisoan, errepresentazioan eta ekintzan. Eta mekanika honetan nik bakarrik aipatuko nuke gauza bat. Halako teorietan, printzipioak eta oso politak izaten dira, inspiratu egiten gaitue, baina gero askotan gauzatzen maila edo plasmazioa errealitatean ez da gertatzen, ez da? Hurrengo pauso ere badaukagu eta da, zehaztuta daukagu, zer egin daiteken gauza konkretuetan, jarduera konkretuetan, ekintza konkretuetan. Orduan ikusten duzuenez, konpromisoaren esparruan hori da
ahalik eta gehien, egoerarik ahalik eta zabalenak diseinatu behar ditugu konpromisoa lantzeko, ikaslea bera arduratu daiten bere prozesuaz. Orduan, hemen batez ere fijatu beharko da gara edo ikertu beharko dugu zergaitik ikasten daban ikasle hori. Ikasle horrek ikasteko zergaitiak landu beharko ditugu. Eta helburua zein da, xedea zein da ikasle gogotzua eta motibatua parte hartzailea lortzea. Bigarren zutabe horretan, errepresentazioaren esparruan berdin, ahalik eta errepresentazio bide eta bitarteko eskaini behar ditugu. Zein da hor gure muina edo aztertuko duguna, zer ikasiko dagoen ikasle horrek. Zer hori lantzeko ahalik eta ildorik aberatzenak eta anitzenak eskainika beharko ditugu. Eta horrek zer lortu nahi dugu? Gure ikasleak bitartekoak izate eskuartean eta ezagutzak ere izatea. Eta hirugarren zutabe horretan, ekintza eta representazioaren eta espresioaren zutabe horretan, ahalik eta biderik gehienak eta ugariak eskaini beharko ditugu, eta hor nola, zelan hori da landu beharko duguna. Ikasleak zelan bideratu behar dagoen bere produkzioaren emaitza. Orduan, KAST honen ereduak dakarrena da, 3 printzipio lantzen direla, 3 zutabeak da, ugaritasuna eskatuko daben esparru horrek, 3 dira, gogoratu, berdea, urdina eta morea. Gero, printzipio bakoitzean markatzen dira, esan digun 3 fase, hau da, sarbidea zelan gauzatu behar dan, esparru bakoitzean eraikitze prozesua zelan egin behar dan, eta azkenean barneratze prozesua zelan egin behar dan, horrek deitzen ditugu edo deitzen dira jarraibideak, 9 jarraibide dire guztira, eta gero verifikazio puntu batzuk, hau da, jarraibide bakoitzarekin guk apur bat ikuspegi honetan gauzak nolabait ondo egiten dugula ziurtatzen ditugula, checklist batzuk, tailer baten legez, verifikazio puntu batzuk markatzen dira. Eta gero hurrengo pauso eman da ere, askotan adibide konkretuak eman da. Orduan gogoratu, 3 dira printzipio nagusiak, 9 dira jarraibideak, oda 3 bider 3, uste matematika horretara heltzen nazela. Eta gero 32 verifikazio puntu.